Ai ama iturriak ikusi zuena, nire lagunaren mutila zen bertze batena. Jesus begira montatu zen eszena, Maritxua darrekin bihurtu da zezena, Maritxua darrekin bihurtu da zezena. Nire lagunaren kantua zuretzat eromena. Egunon, eguerdion, atxaldeon, zer modu zaudete gure ikusentzule zoragarriak, zer modu zaudezu maitea? Zoragarri, ongi etorriak gure irratsaio berrira, Flop Kultura Express. Lit Express, hori izan ditugu munduko arazo guztiak, dena gaizki ateratzen ari da. Eta oso famatuak gara, eta orduan gure ordutegiak amets gaizto bat dira. Total, hemendik bagoaz txerrekin bildu bar gara. Horixe da. Eta orduan txerre ezin da gure esperoan egon. Orduan, hasiko gara zuzena aktualitatearekin, baditugu puntu oso gutxi aipatzeko, ze hurrengo atalean aipatuko ditugu hainbeste gauza gertatu direla sareetan. Spoiler, cliffhanger. TikToken gertatu diren borroka absurdoak eta debate absurdoak, baina hurrengo atalean utziko dugu. Gaurkoan hitz egingo dugu, badakizu aste honetan izan dela Ramadan. Bai, egia da. Eta horregon da. Ikusi dut! Violeta Movida, Magriñán. Samarro Magriñán. Bai. Violeta Magriñán dela. Bai. Pero una placenta viva. Bai. Eta berak erabaki zuen partekatzea bideo bat, rollo meme bat. Ez zela meme bat, zela rollo urdaiazpiko plater bat eta bi kaina eta bera en plan Feliz Ramadan, no sé qué. Eskerrik asko Violeta Magriñán. Baina okerrena da, que evidentemente jendeak pues, se echó las manos a la cabeza, eta zen en plan, zergatik errepostatu duzu hori, tia borratu, no sé qué. Eta, zuk pentsatu dezakezu berak esatean en plan, hostia, le cagao, Jakeatu didate kontua. Hori, esan dezake en plan, un hacker turco, no? Zerbait. Me quiere hundir. Baina berak ez, berak izen jendea iraintzen, en plan, vete a la mierda. Benetan? Lo vas a borrar tú. Baina hau guztoka daukat. Hau lowkey guztoka daukat. Berak en plan, paso de ti, no borro nada, me la pela. ¡A cascarla! Igual bai da hacker bat. Azkenean borratu zuen eta egin zuen komunikatu bat, en plan, no. Baizik gainera komunikatu hortan berriz ere ez, eske tio, influenceren komunikatuak dira mierda bat, ez duten deus erraten. Uste duzu egin zuela GPT-rekin? Ziur! Bai. Pero eske zuen deus erraten, bera, en plan, no, que nire intentzioa ezen inor pintzea, En estos tiempos difíciles, mesedez errespetatu nazazue, emakume bezala. Zer esan. Eta hori aurdun etzegoelako, porque menudo temazo, aurdun egotearena, hori gorengo kapitulan aipatuko dugu, porque, oh my god, la M de amores. Mesedez, ez aipatu egindako akatsik nire bizitzan, pertsona bat baitut nire sabelean. Todo binado! Baina, bueno, hori beste gai bat. Guazten aktualitateko beste gai batekin oso garrantzitsua, oso interesgarria nire pertsona berriak munduan. ¿Qué? Terianak. Mi todo. Vale. Pertsona zoragarriak dira. Dira pertsona super divertigarriak. Dira pertsona batzuk. Está muy bien que lo hagan. Dira pertsona batzuk dira beren bizitzen nahi duten bezala, ongi pasatzen, performatzen. Baina garrantzitsuena da, eta hemen argi utzi nahi dut, Terianak ez da identitate bat. Terianak ez da transpertsona bat izatea. Teriana ez du zer ikusirik genero disidentziarekin edo dena delakoarekin. Dira pertsona batzuk badutela konexio bat animale betekin eta performatzen dutela nahi duten bezala. Bai. Ezin dugu hori konparatu eta ezin dugu ultraeskuinaren amua oskatu. Eta uste, ezin dugu hori erabili transfobia zabaltzeko eta mundu guztiak, osea, komunikabide guztietan, baino guztietan, erabili da transfobia zabaltzeko. Konparatu da transpertsonekin. Erabili da esateko, bueno, donde vamos a llegar, no? Osa, eske gaur egun, ja, nire semaforo bat. Txika, vete a la mierda, vete a la mierda. Eta gehien bat, komunikabideak daudenan beti, ai, por las trans, por las no binarias, eta gero batean, mierda hau. Tia, ez duzu ikusten, benetan, ultraeskuinak sortu duen zerbait dela transfobia zabaltzeko. Are gehiago esango dizut, ez dakit ze komunikabide dauden beti por las trans, por las precarias, baina Atresmedia ez dakit egongo denik. Eta noski badakitela, eta hau da intentzioa. Terianak die lau friki. Eta sortu ziren iarekin eginiko kartel batzuk anuntziatzeko topaketa Terian bat Bilbon, beste bat Iruñan, beste bat tal. Igual, topaketa guztien artean agertu ziren bi pertsona Terian plantak egiten, zeren eta hau izan zen fenomeno mediatiko super sensazionalista bat, kortina de humo bat
bat sortzeko, pues, jo que se, Epsteinen eta asunto guztionen inguruan, eta bilipendiatzeko berriz ere transpertsonak. Hau da, arma arrojadizo super telegrafiable bat transpertsonen aurka, esan dezun bezala, post guztien azpiko lehenengo komentarioa da, eske bain sentitzen zara hau, edo sentitzen zara ebakue bat, edo sentitzen zara. Ezin da esan, sentitzen da, edo identifikatzen da. Zehazteko transpertsonak ez dira ezer sentitzen, eta terianak ere ez. Orduan, mesedez izan normalak. Eta ez badakizu ez hitz egin, eta utzi jendea pakean. Eta normalizatu dugu, como que, karo, sare guztietan aipatzen dira friki batzuk bezala, eta orduan jendea egoten da iraintzera, jotzera, edo dena delakoa, eta badut eskubide hori. Ze gizartea komunikabidek eman diet eskubide hori. Baina da berri dobe el circo medieval, da Casa Gemelos bezala, en plan, behar dugu gizarte bezala, legitimatzea violentzia gu baino izorratuagoa dagoen jendearen ganantza, ez dakit nola esaten den hitza, ahazteko violentziaren toki zilegia dela gu oprimitzen gaituen arentz. Badakitzu. Osea, jendeak behar du, como victimizatzea kolektibo sozial desberdin bat, zebestela konturatuko gara arazoa dela sonres onera. Eta horregatik behar dugu Triana Marrax. Eta zer egin da orain? Mis todo. Puta travesti de mierda. Triana Marrax, perfecta izan. Ya está. Hori egin du. Next. Baina, bueno, gaurkoan hau ez da gaia, orain bai sartuko dira gure gonbidatuak bi Terian ekarri ditugu gaurkoan. No, Lassi eta Rex. Momentuan, euskal kulturan momentuan diren izarrik handienak etorri dira gurera, Pili eta Nati Maruxak taldekoak. Kaixo, ze guapa. Kaixo maitiak. Zuek ze animalirekin identifikatzen zarete. Modu ancestral espiritual batean. Oli. Ai, zer modu zaudete maiteak. Ongi. Egon zineten Terian topaketan? Ba, ez, claramente, ez. Futa da. Bueno, gaurkoan zuen epe berriari buruz hitz egiten hasi baino lehen, zega... Pasaden ostiralean ateratzen zuen epe berria, eta izen zuen, bueno, harreraz zoragarria, mundu guztia dago txoratuta, horren inguruan, baino, lehenago konta iguztue, betiko galdera, ez dugu hurik? Ez daukagu hurik, gaur ongi etorriak gure edizio berazira flop kultura de sekano. Eskatu produkzioa, mi eskeri gora dagoela. Gero emango dizugu karamelo bat. Bueno, zuek zer zarete, kiki edo boba? Ba, hitz egin genuen beste gunean, ze nik entzun nuen pixkat zuen azkeneko podcasta. Oso ongi, research eta zanion, fijo galdera o egingo igutela. Ni naiz gehiago kiki. Ni buba. 100%. 100% zuzera kikita zuzera boba. Bai. Ez dut guztiz ulertzen lo de kiki. Osea, obviamente ez gara como 100% kiki, 100% buba, ez da pero porque gauztak ez dira bitarrak, no? Hori da, totalmente, fluimos. Qué maravilloso. Es que uste dut inork ez duela ulertzen guztiz, Es que uste dut ez dagoela como teoria bat. Es que nik uste dut ez dagoela eser ulertzeko. Zeren eta berez estudioa da bi forma hauek izendatu, eta izendapen hau dator zuk zure baitan sentitzen dezun gauzen inguruan, pues uste daukela fonemekin zer ikusi asko ze kiki da como gogorragoa eta boba da como leunagoa. Da como triangelua eta odeia, no? Edo ez dakit. Bai, hori da. Die pintxo dun como triku bat eta como deitxo bat, edo como txikle burbuja bat. Nickelodeon da pixkat boba. Baina igualitzen divertigarria, porque da como mítico test de BuzzFeed, en plan, ez daukaz zentzurik, baina igual du. Nik jakin nahi dut ze batido naizen, en plan. Baina adibidez, gero esan genuen, Maruxaketik piki da kiki total. Super. Eta Esteban da boba total. Boba, baina piki da como biak. Bueno, biak baino bastante kiki. Ja. Ez dakit. Baina bai, hori polita da ikustea, persona bakoitak zentzu ematen duan, pixka bat horoskopo bezala. Ze horoskopo zarete? Libra. Cáncer. Beira ni bezala. Cancerianas, baina Libra me gusta. Libra, bai. Libra guai. A mi Libra me encanta. Ascendente Leo, todo. Cáncer me gusta, baina dirá, más difíciles de llevar. Nolakoak dira? Jolín. Difíciles de llevar. Ze zentzutan? Zaiak eramateko. Ze zentzutan, bereziki? Agian? Nik ez batzen ari naiz, baina. Bale. Baina Cáncer sin más, ez dago nire rankinean. Signo de agua. Buah, pasan astean egon nintzen azkenekoa Esperanza Gracia den rankinean. Eta zen moduz? Estuve amargada. Pues nahiko ongi, baina egon nintzen kezkatuta aste osoa. Beira. Porque, claro, es que ya como que te raya. Claro. Zaizu gertatzen. Si horoskopa, a ver, badakigu ez, bueno, badakigu, whatever, no? Bakoitzak berarekin. Baina nire horoskopoak ez bat zerbait txarra, da como, me rayo. Da sugestioaren indarra, da como kiki eta boba bezala, pokazen duzu sinesten. Horoskopo selektibo. Ja, no? Zerbait baldin bada ona zate du total. Baina txarra bada es como, konfunditu dira, bai. Hau idatzi du un redactor que no se enteraba. Bai.
Bai egingo dute. Musikoak zarete. Musikoak zarete. Ke fuerte. Zuek pasazarete izatetik travesti, bueno, Marusak sortu zen, pixkat travesti bikote bat, ez? Bai. Baina oraia sortu duzue 8 pertsonako musika talde travesti bat. Bai. Nola izan zen prozesu hori, nola sortu zen? Nola trantsizioa? Ziren Esteban eta Joseba travestiak, eta egon zen como momentu bat, esan genuen arroio, jerarkia hauek apurtu behar ditugu, edo nolabait, garelako como bost dantzari eta bi travesti super banatuta, eta esan genuen, pues jazta, 8 travestiak, a tope. Azkenean guztiak gara queer, guztiak egite dugu dantza, abestu, brikobania, videoklipak, jo gese, atrezo. Ja, ze badago momentu bat non, ja ez zareten dantzariak, baizik eta teknikariak ere bai, eta ja. Bueno, zuek dakizue, azkenean draga dela, bai. Eta nola izan da, begira, hemen dugu produkzioa, mila esker. Thank you so much. Gero emango dizugu propinilla bat, mila esker. Bueno, eta orduan, nola, porque claro, ni imaginatzen dut, Josebak eta Estebanek bazutela como draga egiteko, como green bat, edo lo que sea, eta hortik sortu zen. Zuen kasuan nola izan da batean drageatzen astea? Muy fuerte. Ja, super random. Muy random. Baina ongi, eske, queer pertsona gara, eta, pues, jo que se, drag race ikusi dugu, eta makiatzen gara, jo que se, pues, de repente peluka bat jantzi dugu, gehiago makillatu gara, baina eske azkenean travestiak ginen peluka jarri aurretik. Eta ere bai, kolektibo bat garela. Eta hori egiten du asko zer errezago niretzat. Ez dela, en plan, venga, egin zure prozesua bakarrik, aber zer egiten duzun. Da, venga, erosiko ditugu pelukak elkarrekin, venga, ze peluka, jo que se. Ja, eta hori zoragarriena laguntzen garela, makillajerekin, guztiarekin. Hori sentitzen dugu ere, ez? Gure artean eta beste bestion artean, adibidez dumak egiten dugunean, ez? Elkar banatzen dugun informazioa, batek badaki pelukein inguruan, eta horren esaten dizu, hobe hau edo bestea, besteak badaki makillajearen inguruan esaten dizu, egin horren, no seke. Batzuk ezakigu ez, baina dragaren esentzia hau da, Jogurina Borobak esaten zigun, bere garaian interneta ez zegoenean, bera joan behartzela goizeko ordu batetan taberna batera, ikustera bertako travestia nola makillatzen zen, berak ikasteko nola makillatu, bale, garo, eskitzegoen. Kebe bai da irudi pixka terrorifiko, ez? En plan, zuzaude zure bolua prestatzen eguerdiko ordu batetan, eta repente dator tipo bat ordela. Begiratzen kuaderno bateaz, gainera da terrible, aritzara makillatzen eta norbait ere ikusten, ikasteko lo que sea, ez? Duela gutxi nik emanuen... Egiten dezu dena gaizki. Ja, eski nik emanuen duela gutxi kurso bat, eta zen en plan... Bueno, hau nik egiten dut horrela, baina cada uno que lo haga como pueda. Egin esaten dudana, ez egiten dudana. Total. Ze, gure buruari, barkatzen diogu tontakaria mordo bat. En plan, nik egiten ditut bekainak desberdin beti, baina digo, mira, da igual. Orduan, izan da, nahi dut galdetu, zuen travestismoaren bidaia izan da gauza gradualago bat, edo egon zen egun bat, non, gaur gaude dragean lehenengo aldiz. Egin genuen rollo, bolo batean Mendillorrin esan genuen, bale, gaur hasiko da como trantsizioa, travestiagoak izateko. Eta makillatu ginen baina... Folklore eguna. Bai, folklore eguna. Bazela como bastante en casa, izan zen, venga, ahora hasiko gara pixka bat. Eta da pixka bat aitzaki, en plan, gaizki ultezen bada esango dugu, no, zen folklore eguna zelako. Baina ez zegoen estenatokirik, zen literalmente salaren barruan egitea. Gozar. Egin ditu como sombra pixka bat handiagoak y jazta. Eta jendea zela ezaguna. Eta ikusi duzu prozesu bat edo aurrera pausak ikusi duzu zuen makillajean, hobetu duzu ez zuen makillajean. Bai, ostia, asieran éramos un cuadro. Ez que lehenengo makillajeak dira zirkismo. Nik uste ditu nire lehenengo argazkiak. Oh my god. Baina eski gainera, pues ez dakizulako nola egin, orduan da, como, bale, venga, ze egingo dut. Eta ze sombra mota, eta ze, eta gero, hasten zara, frogatzen, bale, hau da, hobeito, ez dakize. Niri behin esan zen idan Albina gauza bat oso, goxo bat oso polito dena, baina bai super kondescendientea. Dela behin, como 3. edo 4. aldiz makillatzen ari nintzela, zure laguntzari gabe, egin nuen estropizio bat, eta behiratzen eta esan zian, ai, jasabit zure aurpegia aurkitzen. Baina eski garrantzitsua da, eski hasieran egiten zuen nire aurpegia, porque claro, nik ere katxiro nuen egin nire aurpegia. Bai, nire makillajea dago oinarrituta Albina Estardazen makillajean. Saca las conclusiones que quieras. No, baina, uste dut dragaren gauzarik politena dela hori, ez? Bakoitza garatzea bere aurpegia, bere teknika, gero baude gauza como objektiboak, no? Pues jartzen bauzu, jo que sé, líquido sobre sombra, pues gaizki aterako da. Baina, edo nahi badezu guapa egon, edo nahi badezu divertigarri egon, gauza desberdin egin. Edo itxusi egon, badela bere xarma. Esango zenukete dragaren ondorioz ikasi dezutela gehiago Maruxako partaideen personalidadearen inguruan? Bai, esenikoki edo bai pertsonalki, ez nahi, ai ama, esta tia es una friki, ikusi nola makillatzen den. Bai.
Ba, probablemente. Bueno, es que ezagutzen ginen bastante. Ez gara pixka bat, como... Zurekin agian gutxiago, baino besteekin, osea, pikirekin, osea, duela, 7 urte ezagutzen dudala ya, orduan. Claro. Es como... Baina norbaitek, como, que os sorprendió, ikustea papetan bere referentzia zein zen, bere makillajean dola izan zen. De repente ikustea como, Piki zela como super friki de, ay, erosi ditut sombra hauek, no sé qué, esto, otro, en plan, tal, no sé qué, eta beste batzuk ziren rollo, pues esto mismo, boom. Eta ¿sabes? Como que ikusten da, Nik flipatu nuen momentu batekin, ze oraindik, bueno, claro, ostiraren ateratzen bideoklip bat, non ateratzen da Piki, harriz, jantzita. Nola harriz jantzita? Harri bat. Los Juegos del Hambre bezala? Harri bat. Qué fuerte. Orduan bai, pizkatita melark. Pizkatita melark. Orduan da fuertísimo, porque claro, nire buruan bera da como niñatona, super guapa, super no sé qué, eta batean berak erabaki zuen izatea. Baina da super friki ere bai, oza, super nik arazo bat daukat Pikirekin, dela daukola izugarrizko green kreatibo hau experimentatzeko makillajearekin eta estilismoarekin eta tal, eta nik esatot, no, claro, con esa cara cualquiera. Badakitzu, en plan, es que, da, hain guapa esate da, no, ¿cómo no vas a experimentar? Eta gero bai, no obsesionauta makarekin. Guztiz. Dauko, kristoneko lirik bat abestionetan, ez dakit zein da, jeje, dale. Hori da. Total. Maka gainera dauka bere pertsonaia como supermarkatuta. Bai, eta aldi berean ez dakit nundik etorri behar den inoiz. Osea, da pertsona bat zoragarria aspektu honetan. Ez daukot inklasifikable da. Muxu handi bat emendik Maruxabeko beste partaidei. Bai, total. Da como que Makaren burua ezin da ulertu nire ustez. Osea, ezin da ulertu nola doa, nola funtzionatzen duen. Ba, niretzako bai. Hori egiten dio artista, osea. Ja, baina, eske, ja no sé. Da referentea bat jal. Eta hortik guztia dago bastante... Horrek asko esplikatzen du, baina gero... Baina gero batean da como... Osa, ez bakarri bere estetika, nera bere burua. Bai, bere burua. Como musikal, pilloa, txikitati, como... Muy niño de internet. Agertzen da videoklip batean eta esaten du rollo. Vale, ikusi dut It pelikulan ez dena badio. It? Bai. Zergatik It. Eta ez bat gialke. Ja, bez. No, baina pixka bat... Ai, ez dut jarri nahi como pesada, baina dragaren alde polita bai da ematen dizula kreatiboki hainbeste askatasuna aintzazakezula nahi dezuna, eta benetan da oso aukera ona plasmatzeko zure referentiak, zure gauzak eta zure talento guztia, edo zer modutan, porque intzeike abestiak, edo intzeike dantza, edo intzeike dena delakoa. Galdetu behar dut ere bai, egiten ez dute dantza hondikan, dantza mordo bat, Esteban eta Joseba baino dantza gehiago, ikusi nuen azkenengo egunean, galdetu nahi dut zer moduz draga honen gainean. Ez ez moduz peluka, gero ez dakit gorputzean ematen duzuten fajaik edo gauzaik edo tal. Somatu dezu dantzari bezala, en plan, ai ama, hau da putada bat. Bai, ez? Bueno, edo belarritxako batzuk erortzia edo... Korsearekin zaiagoa da dantzatzea eta pelukarekin derrepente ia, como en la cara. Baina gero ja, como que garatzen duzu zure dantzatzeko modua korsearekin eta pelukarekin. Eta liberean nabaritzen dut dela errezago, como... takoiekin ibiltzea eta arropekin ibiltzea dantzariak garelako, de hecho. Claro. Daukagun nortasun gehiago gure gorputzarekin orduan. Ja. Sentitzen naiz erosoago, pues hori, adibidez, pertsonai bat egiten, pues fizikoki sentitzen naiz erosoago dantzaria naizelako, de hecho. Bai, eta gero, en plan, adibidez, peluka, osea, nik lehenengo eguna jarri nuena peluka, zegoen rato guztian nire aurpegian, jo, que horror, tal, lo dejo. Ordan, hartu nuen peluka eta esan nuen, pues ya está nire personalitatea izango da, pues peluka mugitu todo el rato. Ordan, de repente, como, eta ya está. Zen duzula mugimendua, como pertsonaiaren eta arroparen... Lo perdona todo el personaje, bai, guztiz. Eta orain, terdiak direla, galdetu nahi dizuet, albumaren inguruan. Albumaren inguruan. Azken ostiralean argitaratu zenuten zuen lehenengo EPA. Ez lehenengo musika, zegatela duzuen musika desente. Musika desente. Musika desente. Eta nola izan da, EPA sortzearen prozesua? Zezakit jendak badakien, baina egin duzue en tiempo record. Hori egia da. Hilabetetan heavy. Heavy, muy heavy. Izan da, lokura bat. Batez ere videoklipak grabatzea. Buah, total. Ya, zebanatu ginen como lantaldetan, en plan, atretzo, vestuario, ezak zer. Baina eski, komunean jartzen. Guginen atretzo. Claro. Eta egin genuen, izadiren harria. Eta zortzi izan da, nola eramaten da tema kreatiboa? En plan, denon artean aukeratu dezute ideia, izena, enfokea, kontzeptua? Pues depende. Edo badago como zuzendari bat. Izan da como... Hain denbora gutxi, izan dela como, venga, bakoitza bere lantaldearekin a full,
hori, eske bakarrik atretzoa, izan da, eta bai konfiatzia bestiak egingo dutela ondaien lana, zeren eta ez dago denbora. Bideoklipak pentsatzen zituen makak, eta hortzen zer roi egingo dugu hau eta fiatu behar ginen. Claro. Eske, badaki bideoklipak. Ja, porque azten bagara diskutizen ez da irtetzen bideoklipa. Egin zuen kanba bat, eta erakutsi zigun, bale, hau da daukadan ideia, eta pum. Eta hortik... Atretzo, ez dakizer, vestuario, ez dakizer, no seke, venga. Lan egitera, ez da guztiak eta Imari izan da ere bai, zuzendaria, berarekin. Fenomenal. Berak egin du gehiago musika, pues, bai. Bai, Aimar bai somatzen da asko, en plan, entzun duen Urgoien Aurbarrena lehenengo aldizan nion albinari, en plan, ikusten dut como Aimarren aztarna musika osoan, bai, da oso bere personalidadearen. Bai. Baina fuerte dena da ez dela izan bideoklip bat, eta besti bat. Izan dira bost! Bost bideoklip, bost kolaborazio, bost pertsona gehi gero sartu dituzuen... Bost pertsona? Osa, bost kolaborazio gehi gero sartu diren... extra guztiak. Berregun pertsona. Berregun pertsona extra. Que fuerte, Berregun pertsona benetako zenbakia da? Gutxi gora bera. Jende mordoa. Eguta laro gehi. Bai. Flipate. Osa, bakarrik goienan... Izan da suerte, yo creo. Bueno, ez dakit. Bueno, es que lan asko ditugula lagun pilo bat. Zortea beti da faktore bat, bai. Eta dena kuadratzea, eta mundu osoa jarri du asko bere partetik. Total. Bai, eta como proiektu bat, jendeak sinestu duela proiektuaren gan, hasieratik, eta mundu guztia esan duen plan, vamos a bai egiten dezute kolektibismoaren retrato oso politu bat. Se badago como tema asko artistikoa rollo... atera genuen kolabo bat, eta ez ginen ondo ulertu, bi pertsonen artean, eta atera dugu album oso bat, bosta bestia, bideoklipak eta dena, sortzin artean, eta indugu, eta jazta, orduan kolektibizazioaren eredu oso politu bat ematen dezutela usteet. Así que zorionak, azle horretak, bai. Komunismo! Zera, zein da zuen abesti gokoen, adiskotik? Nepe. Nepe? Ez dakit nola deitu, oza, eske dira sigla. Nepe, esaten dugu beti, zera dira siglak. Eta zer esan nahi dute siglak? No eres más liberal por escuchar puta mierda. Nire gokoa bai da? Total, eska bestia da brutala. Nasker eta zinezekin, brutal. Legends. Eta nire, eske guztiak, baina hasierakoa dela aizea altxalilik egindakoa, claro, ez da kolaborazioa, ze guk ez dugu abesten eta bestia ez da gurea, baina da como introa, eta letra eta guzti entzun, ze da bastante ikoniko. Bai, superpolita. Jada entzun nuen listening partian, baina berriro entzuteko pres nago egunero Spotifyen edo plataforma guztietan. Beste Spotifyen ez. Beste plataforma guztietan. Ordu pasan ostiralean egin zenuten aurkezpena, Mendillorrin, ia 200 pertsona bildu ginen bertan. Bai. Tapiko. Fuerte, Eta after partian 6 pertsona hil ziren, no broma. Eta bertan orkestu zenuten bosta bestiak eta bost bideoklipak. Zein izan da jendearen erantzuna bideoklipak eta ikustean? Pues a tope. A ver, es que guztiak dira gure lagunak. Orduan, pues, zeuden como... sea, lo que sea, todo. Eta gainera, bideoklipetan agertzen da jende pilo bat. Orduan guztiak zeuden en plan, ja beron ateratzen naizen, ezakize. Total. Obviamente. Festa neofolkloriko kolektibista. Zezeragarria. Gueon ginen? Ez dakizte baita erran naizen nuen horren inguruen. Ez? Oso polita egon zen, Bai, ez da. Ez que horretzen era justo gaur izango da. Baina, bueno, ya kontatuko, urrengo atalean ingo dizugu, urrengoan ez. Hemendik bi atal barru ingo dizugu reviewa. Badakigu irrikitan zaudetela gure reviewa entzuteko. Orduan, egingo dugu testa? Guazen testekin? Guazen testekin. Zerbait gehiago gitu nahi duzu eskumina. Itxoin. Zerbait saldu nahi duzute? Claro. Claro, bai. Bira. Claro. Claro. Promo. Promo, zuen espazio promozionalak... Barkatu. Orain. Vale. Pues bira bat egingo dugu, EPA aurkezteko. Baionan, martxoak 14. Gu ere ongo gara. Gasteizen martxoak 18, Donostin martxoak 20. Zentralen Iruñan, hor super importante bai. Eskuragarri ja. Martxoak 27. Eta Kafean Txokian apiriak 9. Bai. Zoragarri. Orduan, baitugu. Va a ser todo. Baiona, Gasteiz, Donosti, Iruña eta Bilbo. Dena perfecto, sarrerak salgai.
izango dira show bereziak, hori garrantzitsua. Hori ere, ez dira udan egingo dituzuen show. Hori da, oso bereziak. Dituzte kolaborazio pila bat, gauza berriak, va a ser todo, pirotecnia, arnés, no sé cuántos, todo. Bai, todo, fuegos artificiales. Show exclusivo, Eta gainera, okerez banago, igual hau da spoiler, no, ez dut uste. Zuzenan abestuko duztu, claro, bai. Eta zer moduz hori, como bapatean, en plan, bueno, guazen zuzenan abestera. Bastante estrés. Es que da trajin, Baina eske da guztialdi berean, da dantza, abestea, daukago orain atretzo guztia amaitzeko, arropa, osea, bueno, pues drag, yo que sé. Ja. Estrés. Eta baduzu fondo hori egiten, bueno, gauzki dantzariak zarete. Ez que ni saiatzen aiztenan, nire showetan, como, medio jukatzen zerbait mikrofonoan, gay, medio dantza egiten, da como... Put your fucking hands up! Eta ezin dut, orduan. Literal, bueno, venga. Eta gainera, como que disocias. Orduan, bukatzen da boloa, y de repente joaten zara como arropa biltzera izode, como... Zer egin dut. Acaba de pasar. Total. Heavy. Forts. Ni nago transean beti, eta gero galdetu berdizu en plan... Bai, gero galdetu berdizu en plan, esan dut zerbait, ongi edo gaizki. Ja, batzutan da, como que gero ez dakit zer egin dudan holtza. Bukatzen da xo baiz, como... Atzo egin nuen monologo bat, nengoen bakarrik edan da. Ennekien ez testua, ennekien ez da. Ondo fan zan, ze jendiak barra egin zedan, baina fan nintzen kamerino eta ya, estoy borratxa, bestela sin más. Adrenalina, yo que sé. Bai, emozio asko biltzen dira, somos artistas. Ongi etorriak Flop Kulturako testera. Let's fucking go! Ai ama, dekagu prisa mordo bat. Venga, guazen orduan testarekin, oso erresa da. Lehenengo galdera da, erreferente bat. Nik esan behar nuen Chapelroan. Vale. Ze izan zen nire lehenengo erreferentzia, oza, makillajeak kopiatzen izkion berari. Eske dira dena. Bezki bera travesti dira. Chapelroan eta ibili munduan. Referente travesti bezala. Edo zein. Edo bizitzar, edo nahi duzuna. Abraham Lincoln. Ariana Grande. Eta nire amona. Ariana es probablemente, Ariana Grande eta Chaperón dira probablemente la respuesta más mariquita y más bollera del mundo. Qué bueno. Baina ikusten dut bi egin influenzia zuen gain, bai. Bigarren. Arianka. Me encanta. Pop kulturako momentu bat. Boa. Ez dakit. Gaurkoa? Edo en general? En general. Pop kultura. Cleopatra. Ba. Cualquier vídeo de Instagram de David Bisbal. Vale. Ok. Literal. Alright. What the fuck? Mire usted, pues... Fifth Harmony, historia, rollo... Buah, totalmente. Todo eso. Total. De la coma entera. Todo. Egiten zituzten como estos vídeos de diario, no sé qué. Heavy. Ni todo. Vale, película bat. Ahí hostia. La misteriosa mirada del flamenco. Atera de la Oraitxe bertan. Ez oso ikusi. Ikonika. No, super polita. Flamenco el animal, edo. Zineman dago? Bai. Vale. Es queer, es todo. Vale. Increíble. Buah, ez dakit, es que zango dut una basiquísima. Esa... Mamma mia, bi. Vale. Claro, bai. Bi. Estas juventudes. Me encanta, no las sartzen diren abestiak, perfecto. Un chihuahua en vez de... Cher, egazkinetik, todo perfecto. Claro. Disco bat. Eskuminak. Eskuminak, eskuragarri plataforma ia guztietan. Telesail bat. Ikusi noen bat deitzen zela Los Rompecorazones, Netflixen. Falsas ilusiones. Muy bien. Bai, son divertida. O sea, hacen como super no binaria, todo. Increíble. Dena queer. Vale, aquí no hay quien viva. Wow. Otra referencia queer. Bai. Hori berria da. Nik ikusi nitu nengo queerrak hori izan zen. Mauri Fernando, me cambió la vida. Beira, Vicenta. Vale, gorrotatzen duzuen norbait. Movida. Hostia. Ay, ez dakit. Qué agobio, de repente. A ver, ez dakit. Netanyahu. Homofoboak. Edo Donald Trump o algo. Bai, eta lehen esan duzuna. Terianen kontra dagoen jende guztia super pesada. Total. Proterian. Super pesadas. Bai, Hola? LGBTerian. LGBTerian. Norekin egingo zenukete kolaborazio bat? Kolaborazioa... Ai, zezaia. Presa dekatute zuek, Izan daiteke, como mundu mailan, Mundu mailan? Ariana Grande. Pues Ariana Grande mismo eta Zara Larson. Ai, Zara Larson. Megetu Urgoiena Urbarrena, Zara Larson remix. Baiena, ¿quién? Sería todo. Sería todo. Bai. Sería todo.
blokeatu zait, listo. Norekin ez zenukete dugu kolaboraziorik? Pues gizon homofobo batekin, random. Osea, Maluma, random. Maluma, qué fuerte. Edo, con jurrus gritones rollo... O sea, no sé, Nafarroa 2 bat bi, de repente, ez dut, no sé, ikusten. Bai, nik ikusten dute, porque... Oberenak. Todo perfecto, baino... No, ez dauka zentzurik. Ez, egia esan. Norekin egin guzti nukete borroka la velada del añon? Hau ya, modo personal, modo individual. Ya ves. Buena idea. Ez dakit, es que agobio, no? Buah, persona ikoniko batekin. Zurekin, directamente las dos. Zuen artean hori izan behar nuen. Eta Maruxaken artean norkira baziko luke borroka. Wow. La Piki. La Piki, buah, total. Total. Izadi, bai. Qué fuerte. Venga, zer igualdera, zer reality show irabaziko zenukete? OT. Maruxak bezala OT. Maruxak bezala. OT. Autotunerik gabe, Eta ala, Autotunerik gabe, claramente. Operación travesti. Puta travesti de mierda. Pues hau izan da testa. Guazen orain nire momentu gogokoenera. Ai, no. Dela triviala. Kultura generala. Zuk eta biok egin dugu? Bai. Eta super gaizki, Hombre, noski. Ze uste izu. Bilatu behar dut nire funnymusic.com. Vale, hauek dira, 6 galdera. Vale. Ingo dugu zer duda? Bai, bat biontza. 3 minututan. Artu bat eta ez begiratu, Bakoitzak bat. Ez, bat biontza. Vale. Edo bakoitzak bat. Ez daukau denbora. Bai, bat dugu denbora, Artu zuk ere bat. Vale, Hala. Venga, horan ikingo diot Amaiari eta zu, Piliri eta zu Knatiri. Bai. Banan, gorria eta gorria. Ai, bale. Venga, ba, let's go! Denak ongi egiten badituzue, bauzue sari bat. Denak gaizki egiten baduzue, bauzue zigor bat. Bai, eskaileratik bera botako zituztegu. Venga, orduan, nizturi eta zu, Nati. Venga, ba. Zein da Euskal Herrian sortu eta Bizkaiko itsasoan isurtzen den ibai luzeena? Aturri, Oria edo Ibaizabal? Ibaizabal. Oria! Eta ze izen du Bermeo eta Elantxobe artean dagoen uarteak? Gabiota, Izaro edo Gaztelugatxe? Gaztelugatxe. Ez, Izaro da. Izaro? Bai. Izaroren uartea. Ez dakizute, eta badakizu ezer dagoen Izaroko uartean? Arkitektura. Oh my god! Urrengo galdera! Zein politikari irundar izan zen Espainiako integristen buru nagusia? Juan de Olazabal, Engracio de Aranzadi edo Jose Elosegui? Yes. Dale una vuelta. Bigarrena. Ez, Juan de Olazabal. Eta zein izan da Nafarroako monasterio garrantzitsuena Iruñeko erregeen garaiean? A. Leirekoa, B. Iratxekoa edo D. Olibakoa? Bueno, qué horror. Iratxekoa. Ez Leirekoa. Venga. Qué horror. Nor... Bai. Igor semea, berak badakizti guztiak. Bai. Claro. Nor izan zen Euskaltzaindiako lehen Euskaltzainburua? Arturo Campion, Julio Urquijo edo Resurrección María Azcue? ¡Wow! Ojalá Resurrección. Lehenengoa. ¡Es Resurrección! ¡De Resurrección! Resurrección María Azcue, mesedez. Eta zer estaltzen du besteak beste ertzain beltzen jantziak? A. Gorputz osoa, B. Gorputz osoa begiak izan ezik edo D. Burua. Hau ez da musika zuzena. Hau ez da musika zuzena. Zerk estaltzen du haien trajea? Haien gorputz osoa begiak izan ezik, hau da, onaino, edo bakarrik burua. Burua? Ez, haien gorputz osoa begiak izan ezik. Alik eta estalien, edo por lo menos jolaso batera zenean. A ver, hau jolaso da del año la porca. Ertzain beltzen jantzia, gorputz osoa begiak izan ezik. Ertzainak ze jantzi beltza dute, ni idea. Nos la pela, polizia hemen. Zer ez du zentzu... Zer ez du zentzurik ez duenak? Dirurik, buru buztanik edo ondasunik? Ez dut ulertu galdera. Nola esaten da zentzua ez izan? Ez izan... Vale. Ez izan dirurik, ez izan buru buztanik edo ez izan ondasunik? Bigarrena. Buru buztanik, oso ongi! Salbatuak, ja ez diguzute gonbidatu behar bazkaltzera. Zein da euskerazko gutun hitzaren jatorrizko hizkuntza? Arabiera, latina edo gaztelania? Arabiera. Arabieratik dator gutun zuzena. Oso ongi! Atxa! Ai, begira, non jaio zen Paco Rabanne, jostun ezaguna? Moda, kostura. Parisen, Baionan edo Pasaian? Ojalá Pasaian. Ja.
Baionan. Pasaian zen! Oinat, sinestu behar dezu zure impulso. Nork irabazi zuen Euskal Herriko bertsolari txapelketa 1978 eta 1982an. Manuel Lasartek, Xavier Amurizak edo Sebastian Lizasok. Bigarrena. Xavier Amuriza zuzena da. Wow, triunfo. Azkeneko galdera, non jaio zen Ramon Latasa Elizondo aizkolari handia? Latasan, Elizondon edo Zumbillan? Pues... Latasan. Zumbillan! Eta azkenik, lehendaren arabera nola jaurtzitzen zituen Txikito de Kanbok Granadak Gerla handian, Berdungo guduan 1916an. Eskuz, txisteraz edo abaiaz. Nik ere ez dut ulertu eta ez txisteraz da. Ja, ez dut ulertu. Bueno, hiru ongi, bada. Hiru ongi 12tik, bada, hiruko oso solido bat. No, biterdiko oso solido bat azterketan, zoragarriak zarete. Biterdi atera duzue oso ongi. Izan da pixkat, la media. Doteren programan jendiak gutxia batera du. Hori egia da. Así que lasai. Bukatu da, maitiak, mila esker etortzeagatik. Gozada bat izan da. Zorionak epeagatik, gozatu orain bauzuen lan aurretik. Kapituluaren epea bebai bete egin dugu, así que Egia da, beraz denak eskuminak entzutera, kontzertuetara, sarrerak erostera, eta gurekin datorren astean jarraituko dugu mulsutxo handi bat. Agur, eskerrik asko.